Ikasturte berrira begira orain honetan lau ikastaro monografiko programatu ditu Gernika Lumoko segundo Laeta eta Matrikulazio epea zabalik dago. Parte hartzaile eta interesdunek bederatzi lau bi amalau telefonoa edo idazkaritza bildua segundo elbidea dute. Urritik ekainera bitartera dira lau ikastaro monografiko hauek, kitarrarako astapena, hautz teknika, panderoa eta txistua. Lehen ikastaroa, kitarralena, hostiraletan izango da, saspite erdietatik sortzit erdietara, pop eta rock talde izu zendua. Ahotz zaletu teknika ikastaroa hostiraletan izango da, sortzitatik behatziretara. Eta egun berean, oztiralean, saspite erdietatik amarte erdietara, pandero ikastaroa. Txistuarena, hostegunetan, saspite erdietatik sortzit erdietara, eta esan bezala, parte hartzeko, Epea zabalik dago